Eguerdion Euskal Herria, ongi etorria txorienera. Hemen gaude, Patrizia Viteli eta Zigor Iturrieta, zein baino zein, kozinatzeko prest. Bai, da, ekarra itxuzuzuk, ia hautzi asmatzen, matzakin galdu ditxo estazu. Potxak, bai, galeperra, bai, baina, matzak? Galeperra betetzeko. Estazu jan inoz galeper beteak. Bai, hemen inzinuten zuk txorien inzinun, baina hori, tipulakin, urdai espikoekin bai, baina matzakin ez da probau. Bueno, gaur, gaina hemen oin tetrizean pixka jolastu behar du. Zer berez, ez ditu nik ine erosketak indizkiate, eta galeperrak osoak ekarrin eskatu nituen, eta ez zeudela, eta ez da ekarri izkiate irekita. Orduan, bete, ze matzakin beteta doaz. Orduan inbadoena hemen soka daukat. Medikulanak eta operazio. Bai, bueno, ez dakit. Ala nola, beteko ditut, emango diot bere galeper itxura, eta bai, potxak ingo ditu, eta ero galeperrak. Alde batetik potxak, bestetik galeperrak, eta ero biak batera zerbitzatuko ditu galeperraren saltzarekin. Potxak eta olakoak txirlekin jateitu, galeperrakin gaur probatuko dituzue. Eta ondoren, Patrizia Viteliren errezeta. Patrizia Viteliren errezetia, da tomate holan tartar bat, nengo tizokinekin bebai eta burrataken. Beraz, zebe bai oso erresa, simplia eta goxua. Ez, Patri, badaukala bere zailtasun, ez tal esan behar, erresa ez, bueno, bai, badauka bere lan, zaitasuna? Batek esaten, ez, beti esatu duzuetana, bai, erresa, bueno, erresa batzundako, beste batzundako, bere lana dauka. Neria danantzako erresa. Zigorrena, ontxe, kontakotzue berak eta zuek epaituko zuen. Potxak lapiko batean, tipuletarekin, piper berdearekin, porruarekin eta baratxuria tal pare batekin jarriko ditu, urez estali eta ordu erdi zu motelean egiten izango ditu. Barazkiak atera, hauek birrindu, potxei gehitu eta mantendu berotan. Bestaldetik, lapiko batean, tipula, tomatea, laukita moztuta erregosten jarri, ereino zabotako diogu, gero galeperrak matzarekin bete, hor sartuko ditu, pare bat buelta eman, xerez ardoarekin busti eta ero saldarekin estaliko ditu. Beste 20 minutuz egiten utzi, barazkia birrindu, eta ero zerbitzatuko ditu potxak galeperra gainean daukatela, eta potxen saltza pixka bat gainetik botala. Orduan, boixe, lehenko potxa batzuk dugu ditu, normal. Hau da, jarriko ditu lapiko batean, freskoak, honi jarriko ditu, nik tipuleta bat, osorik, holan, porrua bitan, bai, hori lasai, gero birrindu maritu. Ez dauka zentzurik hemen hartzea, gero inbar badugu, zati txikita mozten, gero ingo dugunez. Hori da, irabiatu. Hori da. Orduan, ez dugune ingo dugunez, oin osori jarriko etxu. Eta hori, irakiten potxa bakizu fina diela, orduan, zu motelean, irakiten azten danetik, zu motelean, gatz pixat, eta olio txorta bat, beti. Eze bezala salian bebai, eta txarto jarten die. Honek potxak, gutizi badie, ezagutzea dituzu, Ebro ibaian ertzean azten die, beraz, guk Euskal Herrixan ditugu Nafarroan eta Arabako hegoaldian. Eta ontxe, uda bukaeran jasotzen die, sasoia motza da, beraz, gustatzen gaku guri aprobetxatzea. Eta hori, eta koloria, daukien esolan berdetik txurira joaten da azten dien einean, berde-berdiak azten die, da babarrun bat azkenean gaztia. Gu bezala. Gu gehiagoia babarrun sarra gara, baina potxa izango zen, zure semala bat, lehenguzu txikixak eta olakoak. Viteli izan dezagun pakia, Gu gara ja Gernikakoak eta Tolosakoak. Zu Gernikako barruna eta ni Tolosakoa. Eta azkenean koloria hartzen daue bai, olako kolore zurbila, margula, eta horregatik datorkie izena potxa. Zurbila, margula. Iepa, aurrezko imarkizio Patri. Eskerrik asko, nire iztegi aberatxa apresiatzea. Oso ondo, benetan, lehan teatu zeizu. Eskerrik asko. Egisa da, guk hemen Euskal Herrixan urte osoan jate ditugula, indabak, babak, potxak, eta olakoak, udapartien gisa honek, lekak eta potxak, gaztetxua dienak edo freskuak, eta azkenean berezko zaporia ez galtzeko, guri gustatzen dakuna, itxada naparerara, hau da, barazkisekin, baina alata bebe bai,
ez dakit haragi onduekin, txarrixakin eta ondo geratzen die, eta apurat finagoak dienekin bebai, adibidez, galeperrak, gero txirlekin, edo olako zapore finekin bebai, bikain geratzen die. Beraz, da plater bat, ez dakit, niri pia gustatzen dela, eta ez dakit, apresiatzen dana pia bat, ez da oso fina. Bai. Eta gero urte guztian zer egia da, izozgailuan, izoztuak saltzen dituzte, eta kalidadekoa dira, Eta kontserban be. Jenteari, baina nahi dozen, prestatzeo konserbakoak egosita daude, orduan haiek, oraindik errestu egiten du, baina errezeta hoitea nahi badu hasieratik guk egin da, guk jakin ze barazkiro bota dizkiogunera, ze bestea konserbakoak ez daukate barazkirik, orduan, bizoztuak, eta nik uste dut jendeari, suposatzen du ja jendeak kendu diola beldurra. Ero fama txarra hori izoztuak eta kalidadeko produktu izoztua daude, oso onak. Eta urte guztizian, sasoiko zerbait jaten zaude, bere sasoian jasotakoa. Hori da, sasoian jatia da lehenengo aukera. Eta bigarren aukera da, horre produktuak kontserba onak edo izoztutako produktu onak, ze hori da, hortutik hartu eta 4-6 ordura dituzte ja bilduta eta izoztuta, beraz, bigarren aukera honena izango zen. Bi baratxuri eta aztu zaizkit, hemen osorik ere botako ditut, gero horrek aurkitzea zailago izango da, tamaino potxan berdina da, koloriatik eta, eta hemen gara, bila. Galeperrak egiteko ere, saltza egiteko barazkiak ikusi dituzue, gehiagiz ditu da txikitu, zekero birrindu ingo ditut hau bai. Ere inotzostua bertan, eta tomatea ere bertara jongo da. Hemen, egin behar bagenun gero espagendun birrindu beharrero, hartu, eta txiki moztu, eta listo, baina aukeran gero galeperra hauek ateratzea hortik oso erraza izango da, eta gero egin behar duguna da hori ondo birrindu saltza, eta sartu berriro, eta listo. Azken tomatea zitxuzia duen, Baina, aprobetxa enbidea. Hombre. Itxuzia bai, baina goxuak egungo di, Eta igual, entzalada baten dako, fina bai egungo zan. Goxua egungo zan, baina holan, gixatu baterako. Baina gujateko, holako, ez dakit, egun berezi baterako agian, gaian norbaitik behiratzen bizi, tomati itxuzia jarri didazu. Goxua dago, ero ez? Hori da. Hori da garrantzitsuena. Eta potxak goxua dauz, niri hori esan duguna fina pentsatzen jart, gainera die bigontxua, xamurrak, barrutik olan gurina moduan, ez da? Oso onak. Eta galeperrak bebai, alakoak gaur etorri gara, primerako plater batekin, galeperrak hemen txorienen egin ditugu, behin baino geixautan, egin ditugu saltzan, egin ditugu ospinetan, hau da eskabetxian, egin ditugu beteak, egin ditugu hainbat modutara, eta ontxe, udazkenian beti ekartze ditugu, hori da euren sasoia. Ezta, nik parrillan behitu ez ditu, proba, hemen jartu ez da julen egidoian, errezeta ugari egin dituzu, nik txingarretan ez ditut, inoiz, jan. Hoi asko egitea bezala. Bai, baina oitxura kontua. Bai, egia da, normalian, jenteak txingarretan eitera, lagunekin juten danean, zerrera ematen du, ia beti. Beti zer. Soixua, txistorra. Zaieskia. Arkumea, tipikoa. Bai, nik arkumea sekulo ez. Txuletatxoak, baina nik gure etxean ez da hori jori. Gure, zaieskia beti, oiaskoa baita, eta txorixua. Oiaskoa ez da oitura nire etxean. Oiasko darra eratzen da, eta gabonetan baita, Eta barazkixak, beti zate eguna hemen, eolako barbakoa bat edo itxen bazue, txingarretan gauzak, bebai, holan barazkitxo batzuk hartzen baitxuzue, ona geratzen dio lan, ez dakit kuiatxoa, aputxo bat, albergini bat, piper batzuk, tomatea, bai, holan, xerralo ditan, horrek oso goxua geratzen dio. Beraz, galeperra proba hau diko. Ni galeperrak hemen, behin baino geixetan esan dut, holan txikitxuak eta netxakurra igustatako. Bai, osorik, ez? Zer da, ez zurdura bakarrik? Ez, osorik eta gordina. Ze bestela kozinatzen dagoan... Bai, gordina izan da, ez zurrak ekraskatu iten di eta... Hori da, malugu bihurtzen di, baina holan jate ditxu. Bale, nik oin, esan dakoa, hauek, espazien, osorik egongo bazien, espazien egon, oin daude moduen irekita, izango zen, gatza eta piper beltza kanpotik eta bota, gero matzak, 2-4 matz barruan sartu, eta gero, haue, barazki hauek erdi erregozita daudenean, bertan, oian jarriko genituzke, eta gero ardoarekin busti. Kasu honetan, alde batetik ondo etorreko da zain, gatza eta piper beltza danean ondo botako diot, eta eringo diot, matza hartu, erdiki moztu, 2-3 atal sartuko izkiot, eta gero sokarekin lotuko ditu. Baina esan dakoa, hau, berez, errezeta,
galeper osoarekin izango zen, eta, bueno, hemen gaur, hau ondo ongo ziren, horrela txingarretan egiteko. Beitu, bai. Txingarretan hauek egiteko, olioarekin, gatza, piperbeltza, olioarekin ondo busti, eta horri mardana garantzitsua txingarretan dagoen parrilla, behian egotia, berua, eta ero gainean jarri. Holan gutxe ez itxasteko ere izaten da. Berua hon bardu, hau da, sartei bat zurtan jarriko baino bezala, eta plantxan jartzia hori, txingarretan berdina. Orduan, bueno, olioarekin ondo guztita, gero buelta, eta hauek, mokadukoa gero, zeu no. Bai, goxuak. Honek ez dakit ikusi dituzuen argazkitxan imaginatzeo baiek dira txiki-txikitsuak olan potxoluak, segitxuan naturan eta kamuflatzeko gaitasuna badaukie, eta gaina danetatik jaten dabe honek, intsektuak, landariak, asixak, horrek albidetzen dutza bai, edonon bizitzia. Eta, parregarria dana edo kuriosua bitxia da zela ligatzen da bien, edo zein da euren ligatzeko erritua. Bota. Ze harrak emia itxotza olako purrustada grabe batzuk. Bai. Eta emiak... Purrustada esatean da... Goiti. Ez purrustada atzekoa ez. Nik usaut esatze. Bale. Eta orduan emiak, harra gustoko baldin badau, behintzat, egotza olako wik. Jon, historia zer esatzen. Txuikero olako matea, olako zerbait. Eta gero Julenek behintzat dino, arra azten dala holan zirkuluan dantzan, daukola olako dantza bat, eta emiak azkenean emate dutza gonbidapen deia. Eta orduan bai, aldi ugaldu. Bueno, Jon, ze? Gure Jon eizarixa da... Jon oiagorretan aditu da, eta oiagorretan, bueno, oiagorran ligatzeko teknikan inguruan galetuko jo beste egunen baten. Oiagorra gehiago gunean, etorriko gara hauek. Hemen punta hauek, eta lepoan eta holan zatiak eta hauek, hemen botako jut, zapore emateko, salda honik. Gero, hori ere, berreskuratu ingo dut, eta hori kendu ingo diot. Hemen, zurduraren bat ere izaten badu, hor esaten da, zerrezeta biteko olakoetan, galeper bat, tiruak dana, eizatutako izaten bada, hauek azkenean aztegikoa dira. Eizatutakoa bada, badaukagu bat, txakurrak koska gehi indiolako, txikituta dauna, bota, potxekin batera, eta potxei zapore gehi emango dio. Hori izango zen, errezeta ontzeko oraindik, Orduan, horre utziko du, eta gero hori ordu hordi eta gero, jasoko ditu barazkiak, pirrindu ditu, oliba txorrota batekin, eta gero horiek, egaltxo horiek, kanpora. Betetzen hasiko naiz, Patri, hemen, abilezia aldana, matzai, erriti moztuko ditut, zurrak enduko izkiet, hasiak. Osa, josten ibili bizara edo biltzen? Josten, ez, ingo ditut, bridatu bezala, bildu ingo ditut, gero hartu, eta aldan txukunen. Horratza aukitzen bozue bai? Zirujano bat izango bazina bezala? Horratza... Potolua. Hau pasatzeko... Bai, zerbait elodia beharko du, bai. Eta, komentau ditugu galeperrak, bai ditugu oiagorrak, baina Euskal Herrixan beste hainbeste gauza eizatzen dira. Ala nola, etxalarren, badaue oitxuria usuena. Eta gaina, eurak esaten daue, erdiarotik daue oitxura hau, baina eurak esaten daue, urtetik urtera uso gutxi hau dauzela, ze azkenean klima aldatzen dela, eta, herritarron artean hori komentatzen da, ez dauzela, lehen bezala. Hor ikusgarria da, usategietara jutea, eta ikustea, sareekin nola harrapatzen dituzten usoak ikustea, ez? Eta gero, ikusten hor da sistema daukate, hor postu batzu daude, non botatzen dituzte paleta batzuk, eta hori botatzen dutenean usoak pentsatzen du mirua edo arranoa da, bera juten die eta sareetan erortzen badie. Espadie sareak pasatzen baituzte ganetik, orduan joten dute korneta bat zerbait joten dute, tuluta batero, eta gero daude iztariak, anpasian, eskopetaekin, baina bestela berez, ohituraz beti izan da pizirik hartzia, eta sarean erortzen zienak, eta oso politia izaten da, eta egia da, esan dute, azken urtetan jetxin dela, usuan pasia, ez da pasia orokorrian dan,
ero usuena, baina gero eta gutxi harrapatzen dituzte. Bai, hori da teknika bat, gero Araban eta Nafarroan dauen bestia eperrak hartzeko, azkenean eper txakurrekin, ez? Eitzen dauen olan eiza txiki bat, eta gero eiza haundixan laiz, eta ez izan hain oikua edo hain haundisa eiza txikia bezala, Euskal Herrixan behintzat, hartzen die, basurdiak, orkatzak eta desberdinak. Alata behau oso araututa dago, ez da zigor? Bai, baina gero eta gehiago dago, Oin, bai. esan, bueno, arazo bat dagoela horre basurdeakin eta egia da, orduan gero eta gehiago baimentzen dituzte, eta irterak eta horre, bueno, patidak edo dilakoak, eta segia da, bitu, gu bizikara erreka bazterrean. Eta gure ingurura basurdeak gure baratzena inoz ez dietorri. Eta azken urteetan ja beraino baratzeraino iristen die basurdeak, eta gure inguruan gero eta gehiago ikusten ditu honek batidak. COVID garaian izan zen jaisten ziela herrixetarata. Normala. Holan bidixuak eta ikusten ziren, nola jendia holan lehiotik asomau da hor, basurde holan kuadria bat parkien. Daukat lagun bat Ainoa urte asko onda Kanadara juten. Amapiku urtero han Kanada, eta gaur egun oraindik ikasleak eta doazena Kanadara inglesa eta ikasten da hori, berak eramaten du hori eramateana, eta, bueno, jarretzen du, baina gontzan. Han hartzak daude, pila bat. Horrek bai emoten dagoela beldurra. Hartzak, pila bat, eta kontua da, karo, hartzak batzutan jazten dira, eta gero eta naturan dauden aldaketakin, berak esaten ziun. Gero da, hirietara gehiago hurbiltzen dira, janari bila. Eta han ikusten badute hartz bat irira etortzen dana, hartu eta tiroke egiten dute. Zesate dute, behin geisten bada, ja ikusten du hor janari daola, gehiagotan berriro jungo da, geisten jungo, eta holako hartz batek, bueno, berez ez dizu erasoko, baina ikusten bada, inguratua ero dagoela, edo arriskuan, eraso ingo du, eta orduan, bere gertatu zitzaiola, autobus geltoki batean geratu behar zuen, eta hartz bat zegoen autobus geltokian, eta etzan geratu autobusa. Segin zuen, eta, claro, olako katxarro bat, ez da izema kilo dauzkana, olako atzapar luziakin, eta han, bueno, Kanadan, eske milaka daude, han milaka daude, eta han, izango da hemen basurdekin, ez dakit, nik holan ez jakintasunetik, Jolta, badaumen dau, parke bat, ointxe Rumanian, oran bidix, famatu indala sare sozialetan eta nik bidixuak ikusi ditut, eta da, Errumaniako ez dakize parke gaina dauka olako izen luze eta zail bat, eta bertan, hartzak ikusi omen die, holan, bidien, kotxien zauzela da, ertzietan. Eta gaina holan, kontuz da jarten dabe, baina jendeak emototza jana, lehiu altzau da janpia, orduan geixau eta geixau urbiltzen dabiz, eta, bueno, askoia, ez dabe izatzen, kori, bihurtu da, jendia erakartzeko edo bezala, lehiua zabaldu, bidixo bat atalatzen dutzie, istripu pila bat izan die, gainera, karo, animali basatixa die, janadixa bie daue, jende batu pentsatzen daue, ez dakit kabartzen honedo dauzela, eta bueno, gauza txarra bai pasatzen die. Eta gainera, animalixak, hori, janadixa bilatu ezien, bide bazterra urbiltzen die da, ala. Galizian egon ginela, udan egon ginenean, jun ginen hori kontatu nuen, nola jun ginen ikustera muskuioa nola azten dituzten da hori, eta muskuioak emate izkizute jaten, eta kaioak atzetik, itxasuntzean atzetik, zei jenteak hartzen ditu, eta muskuioaren aragi hartzen du, muskuioa iriki, aragiatara, gero pintza bat izango basan moduen muskuioekin aragia atea eta horrela jartzen ziren, eta kaioak egan harrapatu itxasuten, da itxasontziko esan ziren. Ez egin hori, hemendik gainetik pasako dira, gainera. Bueno, holako baten, iztutu aldi bat izaten mote, kakaingo izuete gainera, eta ez da oso atsegina. Eta errazera, zaran agane, Holan, espauso itxen be, nik Benezian izan nintzen abenduan, aurreko urtean urtebetetzean, eramaztan bikotiak, eta han berai, gertatu jakon, pizza bat, kaletik jaten joan, eta han San Marco plazan, pizza bat jaten, eta gainera, zabien estrategia dena, gero kartel pila bat ikusi zitsugun, kaioa urbildu zan, jo inzotzan pizza jauzi egin zan, eta gero, ez dakizen bat, 10 edo 15 urbildu ziren, da horrela. Eta ja, akabo da. Bueno, bota zauen, txillixuaekin, usteot getxotik eta dana entera usiela. Irlandan gu peleekin berdina. Burrugan jarri Profiterola jaten egon zan gure ondoko maikoa deskuidatu zan, eta, bele batek espero zu jatea, ez dakit, beste zerbait, profiterol bat ez negainez betea, han, fonga, eta agur benur. Kentzen ni profiterol bat,
Eta faltzeko, belakumia saltzan. Zuk imagina hau belia zarela. Eta hor daukotzu profiterol bat goxo-goxoa, txokolatez betia, da horako intsektu sorta bat. Ba, zuk ze jango zinuen? Intsektua, beti, noski, ez da ni idea profiterola. Bueno, ba, hurrengoan nik ekarrikotzut... Izaki horrek ordaindu indu profiterol horregatik, eta nien naiz inor berari lapurtzeko profiterol hori. Asa, bele basati bat, eta gurosu nahi jendozu, bizitzan. Baina nien naiz basatia. Nik oso edukazio honeko, gizakia naiz, edo bele bat izango banitzan, edukazio honekoa, eta, bueno, printzipio batzu dauzkat, eta hori enuk ingo, inoiz, Patri. Zure kasua, zuk ingo zenukena esan era. Belezik. Baina, bueno, piloa belean, ikusgarria. Hemen usoa dauzkagun moduan, han beleekin zan. Zuk, eizain, josuen ospait? Ez. Familixen eta oitxuria? Bai, osabak eta lengusuak eta oiagorretan, nire osabak eta denak gile, pasean bat ez, danak oiagorretan, baina nire aitzak eta nire aitzak eta Tio Antonek bezeukan eskopetek, baina beste bi osabak eta bai, oiagorretan nintzez. Baina nik ez dut. Oitxura guztua, oitxura kontua. Bai, ero, etxean ikusi duzuna, ero ez dakit, eta ez da gustatzen. Gizon artean, badala holan, bueno, Euskal Herrian behintzat, nik kuadriako batean bat eta bai ezagutza dut, baina emakume artean, zuk ikusi duzu emakumeak eta izan, Jon? Bai. Bai, eta basurdetan, eta gure inguruan, honen patia desente ibiltzen dira, eta urkiola inguruan da asko daude, eta azken aldin, emakumeak asko ikusten jut baita, izan. Baitu. Bueno. Ba, danondako. Gustatzen magatzu? Aurrera. Ni hemen jarraitzen dut, ikusten zuen, ja, dagoeneko hori erregozita daukat, eta gure, galeperra gutxi gora dela, hau da, gaina forma mantentzeko, ingo duna doin. Hau, naiz eta matza barruan sartu, claro, errexaba izango zen, zezan hemen irikitzen ibiliko eta honekin, hau guk bai iten zen, sukaldean askotan iteta, forma eta itxura eta holan hankak eta alde batetik eta bestetik eta gero esapurtzeko. Orduan, oin, sartuko du hemen, sua igoko du pixkat, eta ingo duna gorritu bat bi aldetatik. Gero, ardo txuria, zuek guztu dago zuen, nik gaur xerez ardoa botako diot. Ardo pixkatekin bustuko dugu, lurrunduko dugu, eta saldarekin estaliko du. Bien bitartean gure potxak, hemen txe, potx, potxan txiste ez dut bota behar, ez? Vale, ez que gaur filtro jarri berak, ez, entzun du desaiz guztuta. Vale, jarraitu. Ez, bueno, potxan txistea ez, baina botakot, holan gomendio batzuk, ontxe etxe saldatu basarie, edo etxe berrira baldin basoi ez, edo galdetzen oso zure buruei, zelako etxeko torresna holan basikoak izan, zuen sukaldietan. Hori, bai, ezken duen nintzen horren ningunan pixkan bota genitxun batzuk, ez? Bai, bota genitxun, baina gaurko eta biharko gaiak. Bai, bueno, egia da, hor batzuk bera jartzen dituena, nik uste dut esatekoa direla. Hor bota duena bere, nik berez aukeran hola nahiago du. Baina omen dago beste teknika berritzaile bat, ez, Patricia Viteli? Bueno, hemen, gure gidoiare jarri digu, ebakitzeko taula, ezinbestekoa dela, ez? Ze berak, ez dauka taularik eta itxera dagoena da, baraskixak moztu plater baten gainean. Alderantziz jartzen duzu platera, eta hau, eta taula bat, ia berdina da. Bueno, gainera, igual, plateria baino gehiago, enzimeran. Bai, nik egia da, badaude gaur egun honen sukaldetako hauek, gainekoak gero, laban handako ez da munduko gauzarik onena, ez da gutxiago ere ez, baina aukeran, hemen gainean intzazue, platergaten gainean baina. Hauek, teorian, aguantatzen dute labanan, segun fuerte ematen bai oso, baina nik etxean daukadana, inoiz, plastikoa eta mosten duenean, behira egiten duela eta ez dut markatzen, ez da nahi gabe. Orduan, aukera nahi dut hori, labanandako gainean nik uste tobea izango dela. Hau, plater batean, eta platera... Eta gero nik, holako etxien eta tresnerixa zenik batzutan, igual aman etxerako sinatzen noia da, hau oitxuta ze beste tresneria batzuk dauzka, eta nik lagunei beti esate hotziet, gomendio berdinak. Ze ointxe asko independizatzen eta badabiz, eta beti esate hotziet. Betxu, nire gutxi baina ona, nire laban bat ona edo bi laban on, taula bat, sartagin bat eta lapiko bat, zehazuk erazte dituzte horrek bildumak, labananak. Urte batera, danak kamutzak eta... Urte betera?
Bueno, gora etorri zara, Patrik, gora etorri zara. Edo hiru hilabetera. Erabilpenaren arabera, baina horiek, egia da, utzaren urrengoa mozten dute. Eta laban on bat, nik uste sukalde baten nahi nahizkoa da. Hori da, gero beste batzuk labanak bez, eta zerekin moztu zuta bakarrik laban bat aukiela igual txerraskoa da, horrekin itzen da bela? Dana. Olakoak, ez? Nik nahi xadot hori, gutxi, baina ona, hau da. Berdin da ez aukitzia ez dakit hau gazta, birringailua, ez dakizet, ez, basikoa, baina ona, da horrekin, danetarik adozu egin. Bai, hor, ni laban handi bat, handiagoa, nahi dut esan batzuk. Handia eta puntilla. Danak ez dira pitxo, hau bai ero bai, denetan, bai. Eta egia da, hau denek mundu guztiak, hau agian ez da animatzen, baina bai, bat pixka bat luzeagoa eta handiagoa, egia zen erresago moztuko duzulako barazkiak. Eta badago beste jente bat, hori, kipula hartzen duena baindik, holan, eta ero taz, eta nire miresmen guztia hoien dago, egia zen, txiki mozten dute, eta ze ondo egiten duten. Baina, horretarako lako batekin, baina horrelako bat bai. Eta gero, taula baita, eta segia, Guraize batzuk, ez? Guraize batzuk, hori, mosteko eta burruntzali bat, nik uste dut bai ala bai, azkenean kremak eitzen baituzu. Edo horako gixatu bat, ez tozu lapikotik platera holan 6 edo 5 pertsonan dako jarriko. Poto ireki gailu bat, naiz eta gaur egun nik uste dut latazko gauza denak eta aukitzen da bera. Egunen tokatu zitzen, lataz ireki beharra, bai. Eta nik etxean badukat, Nik badukat, baina igual da, hori, behitxu, urrian gauz. Eta joan nintzen etxera bizitzara abuztu bukaeran iraia ziren. Ez dut erabili. Hilabetetan. Ez, azkenean ontxe, poto danek dauki hori, eurak irekitzekoa, eta bateon batek igual sortako baukat horretarako, baina. Bueno, lagunok, guk oin ja pazientzia behar du. Denbora. Honek 25 bat minutu behar ditu egiten. Atara ingo ditugu, sokak enduko digu, eta saltza birrinduko dugu. Hemen ere barazkiak atarako ditugu, birrinduko ditugu, aurrena ingo ditu baina hemengo barazkiak atako ditugu, eta gero ez dugu garbituko gure irabia gailua, eta hauek ingo ditugu. Sartu saltzan berriro, hau irekin aldi bat emango dugu barazkiak birrinduta dauzkala, eta gero zerbitzatzeko garaian izango da potxa batzuk azpian, bere saltza pixkatekin, eta ero galeperrak eta galeperren saltza. Ean zemuzko kombinazioa lortzen dugu. Beira, hemen, arrantzan ibili gara eta 4 hegaltxoak hor daude. Baratxuri bat ez dut aurkitu. Onartzen dut, bat ez dut aurkitu. Hor non baite hongo da, eta bati babarrun alea barik, tokatuko zaio... Bueno, esango da, joitu, babarrun alea, bixi dago. Biguna, baina sabore bixia dauka. Intentsua, bai. Bueno, hemen, nik hau, babarru zuria. Garbantzuak, gorriak, eiten potxak egin da, beti berdin egiten da. Hau da, barazkiak osori sartu. Eta gero, birrinduta. Baina da, umiak daukotzelako edo beti? Beti. Bai. Jatetxian, lan egiten nuenean ere, beti. Nik beti satitxan botatzeko oitxuri daukat. Bai, eta gero horretzi? Lehenko erregoz itxe itxu darako, eta gero pipera utza, eta gero naparera da. Eta tomatiakin, eta... Holan, bere hortan. Hau, utziko dugu goin, bien bilardean, plo hemen. Bai. Eta ingo ditu dana da, gure galeperrak egin da daudela ja, aterako ditugu. Txe honak. Hemen dik, txak. Horra, bat. Eta hau askatu izan. Eta saltza hau? Eta hau birrindu ingo du baita. Amigo. Ni bakizu oso saltza birrintzailea naizela. Saltza birrintzailea, hori da zure lana kurrikulumean. Ereinotza, kanpora. Honek ja, eman dio behar genuen zaporea, hau kanpora, eta hau ere birrindu ingo dugu, berdinara heliko, eta berriro sartuko ditut hemen galeperrak, irekin aldi bat emango diet, eta gero, izango da, plater sakon batean, potxak, azpian, oinarrian, eta galeperra. Hemen, ja, dana, nola esan, itxuen paella. Dana jateko. Itxuen dako paella ingo bainuke, hortik, atarain barko nituzke egalak, paparrak, eta gero, bakarrik utzi iztarrak eskuekin jateko. Baina, nik osorik utziko dut. Gero bakoitza ibi aixela hor trasteatzen da.
Bai, matzan da berezia. Matza horre... Pixkat esengo da zien, hor azpian, barruan. Bueno, horrek emongo za da izaltzia emon gozotzan. Bai, gozotasuna. Bere gozo puntua. Bai. Bau, hemen, irekin aldi bat, bueno, sokak enduko hiet. Bai. Hauei. Eta, gero, platerzakun batean, hau, plater bakar moduan, ez da biteli. Oso ondo, nik uste baietz, Bueno, igual, a ber, zurea... Lagungarri moduan, honen lagungarri moduan, zer? Lagungarri bezala ez dut ikusten, baina sarrera moduan, azkenean entzaladatxo bada, orduan, entzaladak ez dago asko beteten. Edo, bueno, tamainun arabera, baina gutxi jarriko. Da horrekin, listo. Bai, eta ensaladak, segun zen ensalada, betetzen dute, eta potentzia ere badaukate. Badaukate, bai. Erretzen nahi naiz. Etxean egin barba zuen, utzi pixat ostutzen. Aiza, gero hemen berotuko die, eta... Bero? Eta horregatik lasai. Uixi, berotuko die. Jo, ikusten die matzatalak, hor daude. Aitor ikusi hor, ikusten da, matzatalak? Geratuko zen marmelada moruko bat olan. Ez petza, neko zorio, ordu erdi izan ditugu hemen iken. Bai, bigun daude. Nik ez dut ikusten bateri, ni sentitzen du, nire bizta izango da. A ber, zenbatera nahi duzu? Hemon indar pixkat, irekin aldi bat eman bardu. Probatu eman dugu, beti mesedez, zerbait naiz eta lehen bota dio gatza. Hau bai dala, nahi eta nahi ez imarran, ohitura. Dena, zerbitzatu baino lehen. Probau. Gatza. Puntuan. Ez. Pixkat onartzen dago. Beste pixkat onartzen. Oin, indarra, bera. Zuzendarixek ez dut ikusi, baina bestera hasiko zen. Baina, eta gero probatzen du, baina patria hori esan inbar da. Nik egiten dutan probatzen du, eta esaten, ondo dago. Eta orain, ja bai, zerbitzatu ingo itxula. Potxak lehen probatu ditut, ondo egon dira, orduan, hau atzera, burdun zaldia, plater bat, atarako jaso patzit. Bai, hemen txaukat prestatuta, ezagutzen nien horan plater sakon bat. Hola, koxia. Eta hemen, saltzak egin iztugotako. Claro, saltzak bai... Bien asketa izango da, gero. Hemen pixat iraziko dut. Hau da, galeperraren oetxoa. Bueno, hau holan hau izango esan lekun baten, hori lehengo platera eta hau bigarren platera. Bai, holan, gurotesan banatuta jaten bozu be, onak geratuko dira. Seguro baietz. Gure galeperra. Eta honi ere, saltza pixka bat, buta berdiogu, koiara aurkitzen badut, aurkitu. Orduan. Eta hemen kombinazioa, potxak, saltza honekin, hori da... Gutizio bat. Benetako gutizio. Hemen dauzkazue, gure potxak, galeper betearekin. Osa, koiaria, sardeska eta labana, ez? Dana. Bai. Hala. Ze ordenetan jarri behar dira, Patri, mailan, hauek? Bai, ez? Goiara, eskuman, lehenengo hartuko zuna. Pero... Zondo eskerrik asko? Aiba, hori ez dut ondo berrindo? Hau zan, berakatza. Ez, hori kipuleta izan. Potxak bikain. Potxak saltzarekin. Ez que salako goxua din, potxak da salako finak. Ni naztu inaiz. Gustuko izut, pusketa bat, Patri. Eskertza dutzut. Jose goxuak, Bai. Igual taperren bat ere mangote? Lengo gunean gainera ekarra itxuz, lengo gunean otarraina eraman nauen, gaur galeperrak potxoekin. Ja, inigok esango digo. Lengo gunean entrekota. Gero otarraina atzo. Gaur galeperrak. Orain burrata. Burrata eta izokina. Bueno, bixartik aurrera. Hori zigo, zure platerandako lagungarri bezala ez, baina asteko entxaladatxo bat, nik uste dut baietz. Hasieran aguakatiak iniminaben, baina
Bitxotxorien ja, azkenengo tomatiako harrapatu ditugu. Bai, eta... Batzuk, erdizpurdi dauz, baina aprobetxauko ditugu, erabilialdien olan erabiltzeko modu. satixak. Orduan, eingo, olako entxalada bat, izokin gordinakin, eta gero burrata bai jarriko. Zau, beraz, tomata eta burrata bai, beti joaten diela olan batera, Bai. baina gero izokin tartarra ez, berez, eingo olako ustartza bat, kontako zuzelan. Lehengo ingo dugu tomatia eta tipula fin moztu, gero izokina laukitan eta danan hasiko oliba olioa, soja saltxa, sesamo olioa eta sesamo hasiekin. Hori dana ustai baten jarriko plater baten eta gainean burrata. Hori erderaz txiste erreza izango zen. Zein ba? Haze astokeria. Ze ba? Burrata. Bueno. A ber, hemen txiste txarra bakarrik Julen egotatzea dituela. Berez, hau asmoa zenukan baita aguakatearekin eta iteko. Bai, eta aguakatean txiste ez kontatu, Ez, ezin da bota. A ber, nik hor filtroa jartzen dut eta oso altu daukat. Eta ez dizu botako. Oso no. Zuek imaginatu. Txiste txarrena imaginatu zuena? Ez, ondikoan txarragoa da. Bai, baina hori baino txarragoa da, Julenen txistea baino, TikToken ikusten diren gauza batzuk. Zeba? Nik egia esan... Zu, baukatzu TikTok edo? Ez daukat. Baina, egia baldin bada gure lankide eta lagun Julenek idazten duena, modan omen jarri omen da TikToken orain lurra jatea. Zer? Lurra jatea. Hau da, lurra hartu... Lurra, bai. Bai, geofagia deitzen da, eta antza... Baina, lurra zelandarien, Lurra hartu atxurrakin, hartu belarra gainekoak endu, lurra hartu eta jan. Nahi bala, betxe. Ez da inundia torren, nik egin esan, erositako presioan saltzen dizut. Hau, antza kultura batzuetan, non elikadura gabezea dauden, mineralak eta burniak eta gorputzari emateko gertatzen den zerbait, gertatzen zen zerbait omen da. Baina gaur egun, hori, norbaitek irakurri zuen hori, ez da gizu pertsona bat, ez dakitzen bat 1000 jarraitzaile dauzkala, eta iruditzen zaio zerbait berria jarri behar duela, eta mundu guztia berataz hitz egitea nahi duela, ze bestela nik ez diot beste zentzurik aurkitzen honi, eta esaten du, bai antzinako kulturetan, eolengo kulturetan, lurra jaten zan, eta horrekin mineralak eta ez da izer. Eta hor juten dira, beste ez dakitzen bat 1000 pertsona atzetik, eta lurra jartzen dira. Hori da, amak lehen esaten zauen. Eta bat zubitik botatzen bada, zube bai botako zara. Ontxe ez, internetera jota da, bat ikusten bozu TikToken lurra jaten zuke janbiozu? Bale. Nik uste dut ez dala ideia ona. Aukeran, kalzioa eta behar baut. Aukeran, Patri, nik egia esaten baia zuzuk horiten duzula, nik ere ingo dut, eta bai, ez dakit. A ber, lurra ona, hori bai, gure etxekua, ondutakoa, simaurrakin eta ondutakoa, zaporea, umami zapore hori bilatzen du, nik lurroietan. Hori, jatetxer batzuten eta, ataratzen da bi hori, tiramisua landare baten, eta da, holako, horre gaieta beltzak, horre ondo txikituta, hori lur bezala imitatzen da, gero, tiramisua, baina igual batean bat ontsa egongo da. Lurra benetazkoa jartzen da, baina. Ostra, bai, zer zioten, ez? Zer? Zuk Angel Leon norda makizu. Bai. Zeat Leon kotxia? Bai. Sortzaia. Bueno, bai. Ez da hori, da sukaldaria, Patri. Itxasoko sukaldaria, ez? Aponiente. Horrek, iratzita dukat errezeta, horrek asmatu hain du gatz bizia. Asmatu omen du. Ez da gizu zertan gatz biziana? Algekin edo zehose? Ez. Lau gatz mota dira, lau gatz mota hauek naztu, ez dut gehiagi gidoia esango, segero hitz egiteko eukiteko zuk, eta kontua da, gatz hauek nazita lortu du hautz bat, ero gatz bat lortu du, lau gatz nazketen gatz bat, ez? Hori, urarekin nazten duzu, neurri batean, hori berotu iten duzu, gatz hori disolbatzeko eta segituan kristalesko pototan sartzen da, eta plastikoarekin, airearekin ez du kontakturik izan behar. Oskaiura sartzen duzu. Hartzen duzu otarreinska bat. Otarreinska bat, urraburu bat, arrain bat hartzen duzu. Jartzen du plater batean. Ataratzen du gatz hori, likido hori, kendu plastikoa, eta gainera botatzen ari garen einean gatz hori solidifikatzen hasten da. Gatz gogor holan, ez da izu urraburua gatzerara nola iten den, eta holako oskol bat nola iten zen. Bueno, gu botala, bertan ikusiten da segunduan, nola
gatz hori gogortzen hasten dan, eta kontua da ez dela bakarrik gogortu iten dela. 100 piku graduko temperatura hartzen du barruan. Orduan, kozinatu iten du, prozesu kimiko baten da. Hori da, hortarako daukagu gure lankide Julen, nik errezeta idatzitakoan, ikertu bimarko duela horren inguruan, eta zuk, botako duzu, nik oso ikusgarria da, ikustekoa da, aukera baldin badaukazu interneten sartu, eta jarri, erderaz sal biba, agertzen da, eta ero Angel León aponiente. Hori jarrita, agertzen da, bera bideo batean, nola otarrizka jartzen duen, azaltzen du pixkat, hor, badago, azalpena sekaz mota erabiltzen dien da hori, botatzen du, eta bota ala, horako oskol zuri gogor bat, gainean, eta hau kuadriako, eneko kesatzea, zigorrunenko, txokoan kuadriako afarirako, hau egin behar duzu. Originala? Hori txorien ere karriko izue. Biteli, errezeta nola doa? Kontatu duzu, zen nik hemen entretenitxu inzaituen. Bai, azkenean behitxu indotena da, bakoitza beradetik jarri. Minauen dana hasi, soja saltxa, sesamo olioa da sesamo hasiekin, baina enjotena da hau beto. Eta geruza ezberdinak? Bai, hori da. Banatu, hemen jarriot, betikoa, tomatia, tipuleta, oliba olioa, ospina eta gatza purtxo bat, eta hemen hori, soja saltxa, sesamo olioa, eta tartar bat, hori, betikoa. Eta ontsa ingo duguna da, jolatera eta ustaia. Hemen politia geratuko zen, egia da, aurreneko zure ideia aguakatearekin, zemen geruzak gehiago, koloreetan behintzat, gehiago deituko ziduten, oin hemen, biak dira holan esan dezagun laranja aldera, gorriska laranja, eta batean bestetara izango zen, berdea, azpia, gero laranja, eta gero txuria, oso euskalduna. Hori da. Gurea gorria ez da laranja. Euskal Herriko ikurrin, Bueno, alatabe, goxu egongo da, naiz eta igual, esain ikusgarrixa, begitatita jaten dugulako, baina egongo da. Pasako zazu zapitxo bat, honei... Bai. Hau garbitzeko. Eta gero, burrata faltezeko. Eta gero burrata. Bueno, burrata, behin baino egiagotan aipatu dugu, txorien jarriten duzuno badakizue, azkenian da, kanpokoa mozzarella gaztaren oinarria mozzarella gazta izango zen, olako geruza fin bat, eta barruan olako gazta krematxu bat. Hori da. Eta, eta ontxe krema hori hartu ingo dugu. Olako. Hau da, barruko gazta krematxu. Estratxatela deitzen dana. Bai, hori da, hori izan behar nuen, estratxatela. Zeinek ez du ezautzen estratxatela. Baina ez da izoskixen berdina, Ez, eta Stradivarius. Baita, familikoak ziren. Hori da bibolina ez daukate zekusirik. Bueno, baina politia eratzen da. Konbentzitu da esan eskero patriolan norbait igual bote ingo zuen, estratxatela eta Stradivarius lehen guzuen ziren. Ez, mazan, Bueno, ebentxe gure estratxatela, olio apurtxo bat, gatz larria bebai botakotzat hementxe dauela. Hau ez da zure zuk erosiozun gatza, baina, ingo bebai. Ez garek erringo zuen. Eta hementxe, tartarra, izokina, burrata eta tomatea. Eli? Ameniru geruzak hartzea, saie. Bai, da hau ja desegin itela. Baina, kombinazioa hona. Ezagutzen dugu tomatia eta burrata, ezagutzen dugu tartarra, baina dana nahasi txabe bai. Bai. Goxo, ez da? Bai, eta hola gaina mantendu jenda formarekin, da oso polita da. Hau, aportu inbar da, eta gozatu inbar da honekin, guk egiten dugun moduan, eta zuen mesedez, kozinatu etxean. Hori da. Eta bihar, nola joan behar dire? Bixarze da. Ostirala? Errezetak elkar banatzera. Txorienera. Ondizan, agur.